Ondo etorri ikusentzuleok, ondo etorri Galdegazte saiora. Gaurkoan, Aranzadi ikastolako ikasleak izango ditugu protagonista. Nor elkarrizketatzeko? Josu Diaz Realeko ikuskatzailea. Ezagutu nahi? Aurrera bideoa! Josu Diaz, 27 urteko Bergararra. Txikitatik izan du pasio futbola. Madurako futbol taldean aritu zen, baita Bergarako futbol taldean ere eta Mondrako taldeko jokalari ere izandakoa da. Horretaz gain, Semikap txapelketako antolatzaile lanetan ere ibili da eta ikusten duzue txiki-txikitatik futbolarekin harreman estua izan duela gure gaurko gonbidatuak. Magisteritza ikasketak egin zituen eta Aretxabaletako gimnazioan ere aritu da lanean, saioan ezagun dugun bimbi artista handiarekin batera. Mosorrotzea ere gustoko du eta parrandazale amorratua dela ere jakin dugu. Hori bai, lagunen lagun ona ere bada. Sekretu bat kontatuko dizuet. Txikia zenean Diego Ribas Realeko jokalariak bere prakak eman omen zizkion eta kantzonzilotan gelditu zen futbol jokalaria. Oraindik gordeta dituzu Diaz? Eta izue, Real aipatu dugula. Beti izan du txuri urdin taldearekin lotura eta jakin Realeko ikuskatzailea ere badela, gure gonbidatua. Gaur platoa futbol zelai bihurtuko dugu lagunok, zuzenean Goiena telebistako platotik afizioa pantailaz bestalde nor gehiagoka nork irabaziko zain, egin apustu lagunok nor sartuko ote ditu gol gehiago, ikasleek edo zuzeuk Josu, jokalariak backstageetik platora atera dira. Hortxe kontzentrazioa nagusi, ikasleak ez dioterraz jarriko diazi, jokin berezi hartu arbitroa ere begirada zorrotzarekin prest, az dadila jokaldia lagunok. Josu Diaz, ongi etorri Galdegaztera. Hortxe gure gonbidatua, kaixo Josu. Kaixo. Bueno, bidixo politxa, ezta? Oso politxa. Ez nahan espera. Oso ondo, gaur Josu Diaz ez aparte, Aranzadi ikastolako ikaslea die protagonista, Elene, Arat, ze moduz? Ondo. Ondo, urduritasun puntutxo batekin bai, ala? Bai. Pixka bai. Pixka bai, euki biherrari urduritasuna, ezta? Bai. Eta realizazio gelan bai, lantalde ederra daukou, saio prestatzu dugun saioa itzela izango dalakoan, lehenengo galdera Josu niretako izango da. Eta injustu be, Galdegazten inguruan galetuko dut. Zer iruditzen jatzu Galdegazten proiektua? Proiektu oso interesgarria ez. Azkenean ikasleak, bai, Debagoienako ikasleanak zuek egiten duzuen lan hau ezagutzia eta bai ointxe ikusten gabiltzena eta bai atzean dagoen dana, ez? Oso ondo, bada zerbait eta. Venga, ikasleen txanda ontxe. Bueno, Josu, Realeko ikuskatzailea zara, nora aldu zeinan postu horretara? Ni txikitatik nabil futbolian eta ja 15 urtekin entrenatzen hasi nintzen Bergarako alimentaldia eta bueno, 4 urte eta gero Bergaran entrenatu, uda batian deiba jaso neban eta egisa oso erreza izan zela bai esku esatia eta zubirete dut fungoian. Zer da ikuskatzaile izatea? Gauza asko izango di, ezta? Gauza asko eta gauza... Bueno, egisa da guk ikuskatzaile gehiago aste bukan egiten dugula eta aste barruan pixkate klubekin koordinatzaile lanak eta baina koordinazio horren barruan bai entrenamentuak ikusten da bai erekin entrenatzen eta erekin egoten ez, aldugun da informazio gehixena jasotzen, hori, informazioa jaso eta ume bai neska eta bai mutil barreratik alden da gertuen egotia. Eta ikuskatzaile lana, partiduak ikustea jun eta ikusi ez dago beste inungo sekretoik. Eta ikasketa berezirik indozu postuetara heltzeko? Ez, ikasketak ez. Egisa da, zubietan garen eguneko handi bat hezkuntza mundutik jun gala, bai magisteritza, bai IBEF, INEFA eta FIZA ez, eta nik magisteritza ikasen eban, lehenengo menta FIZA arrasaten 2 urte eta gero 4 urte magisteritza. Egisa da, kirol munduakin ez nebala lotu magisteritza, baina azkenean bai entrenatzaile kurtzuekin eta bai magisteritzakin pauso hori ematea lortu neban. Eta ze behatzo duzu futbolian? Gehixen bat, bai, egisa batzutan juveniak ustea juten gara ez, baina gehixen bat bai da gure helburua datorren urteko Realeko infantil taldeko taldi egitea ez, osatzia alda neurri izan Gipuzkoako jokalarizekin eta ez dagoenean bai joten du pixka kanpoera, baina hori, pixkat helburu nagusisa
urrengo urteko taldia itia. Baina lebin maila, infantil maila eta kadete maila ikustez. Eta nundi nora hilteza? Gipuzkoa makarrik, Euskal Herrixan, Euskal Herritik kanpo? Bai, eguneko handi bat, esango dutun, eguneko handi bat Gipuzkoan ibiltzen gala. Baina hori da, Gipuzkoatik kanpo beste ikuskatzaile batzuk gai euskulako, ez? Gipuzkoan egitza da desente garela, zubietan lan egiten dugunak, baina gero Araban, iparraldian, Errioxan, bai dauko gure eskola ditzen jaunak, ez? Eta han bertan beste ikuskatzaile batzuk hango zona bai kontrolatu aukitzeko. Arreba futbol jokalaria, aita Gipuzkoako Futbol Federazioko presidentea. Zure etxeko elkarrizketak futbolaren ingurukoak izango dira, ez? Ama bai, hasi da, futbolaz hitz egiten, imagina. Egitza ama goine aitakin presidente izan da gero partio asko ikusten da dela, ez? Bai bere laguntzeko eta bai asteburuak batera pasatzeko eta futbola etxean bete hau presente. Eta bai, Marina Arrebeak futbolian doia, ez dakiz bat urte, 10 jungo da, eta hori, Bergaran lehenengo talian jolazten dago, eta nahi baia hori. Astero zazpiogunak futbola dago etxean. Futbola argi dago etxetik erandozula, ikasliek baina galderez aparte, sorpresatxo bat prestatu dutzu, eta Arrebia ekarriko dutzu. Hola, Josu. Bueno, zuri deskribitzeko, esango neban eta pentsatzen dut. Oso bihotzoneko pertsona bat zala, zure lagunen oso laguna, eta pozik zarenean divertigarria. Aldi berian, bebai, esan biharra daukat, nahiko sentibera zala, eta zure inguruko jendiaki nahiko babeslia bebai. Hortxe, Josu, Arrebaren hitzekin zer, adosaz? Adosaz, ondo zaudete ez da, Bai, ez da? Bai. Zelako harremana dukotzu Arrebakin? Esan horan, geroz da adinakin gora goia zela eta geroz da estuagoa, ez? Lehen bai igual adinagatik edo gazteagoa ginean, pixkat edade horretan, ez? Edade gaztetan, honearen edadia noin, eta ez dozuna ditzen dozun, ez jatu kontatzen ez, iten dozun gauza, baina oin geroz da adinakin eta geroz da estuagoa. Norbera hobeto esauketako anekdota batxoren bat ekarri dutzu. Anekdota bat kontauko doi, ez dutena zuri inoiz esan, baina hauela da. Akoratzen naiz behin, ni txikitan futbol partidu bat jolastu ondoren zu ikustera etorri zinana, egon genien komentatzen partidua eta zuk esan zinun zegoela beste ekipoan neska bat kriston presentzia zeukana kanpo futbolian, beste danak izosten genen bitxartian hotzanak, berak emate zebalako zeukala hotzik, zebalako aguantatzen ondo hotza. Eta geroztik, ni saiatzen naiz beti presentzia hori eukitzen eta beti akoratzen naiz zuria, eta goten naiz pentsatzen, ez emateko hotza daukazunik Marine. Eta beti pentsatzen zu egongo zala begira nu baitzetik, eta pentsatzen presentzia daukatela. Zer esan zeik horren inguruan, Josu? Ez akorratzen, gaztean nintzen imagina, baina ez gogoratzen, baina ez dakit. Bai da, ni goine urte asko noia hor barruan eta ez dakit ez, mezu hori hote ditzen da, baina gogu dauko ondio forean jolasteko, ez? Eta behintzat aurkarizia izateko hemen garela. Hori da, futbolian arro psikologikoak asko kontatzen da belako, ez da? Geixegi esan behar. Bai, ez da? Geixegi. Fizikoak baino askotan, egoten jakite horretan garrantzia handia dauko, ez da? Bestean hori, Twitterren irakurtzen txio batzuk irakurtzen egon da gero. Hori PSG Madrid ikusten da horre batek esan zoan, ez? Azkenean, prepare fisiko horrena gol badala, eta ikusi izan, ez? Igual pixka Madrila, zuk esan zuzuna, ez? Gorputzak inda pixkat kurtuta eta gaina etxean gol bat sartu eta gero ikusi izan segertau zuen, ez? Eta igual, holako gauzak bai uste dela garrantzitsuak futbol munduan. Ikasliak Marineri proposatu dutze bai, galderatxo bat edo beste luzatzeko? Bukatzeko, bi galdera botako dutzut, eta bat personalagoa dana, etorkizun baten, ze futbol arlotan guztoko jatzun lan itxia. Ikuskatzaile bezala, analista bezala, trenatzaile, jokalari ez dut uste aukera badanik, baina, nahi badozu, bai. Venga, galdera hori.
Jokalari muek... Hori seguro, hori deskartatuta geraketan. Baina, lehen zauten moduan ondo zautu, ezta, Bai, baki ez, analiziz mundu horretan be bai sartutan nagola, gustatu jat, esan beharrago araz platuan dagoela eta batutan erekin bai zeo zerritzen dugula, ez, eta hori kamaratzean egotia eta ez, momentuan gertatzen dena ondo ikustia, baina futbol munduan egitza da edo zer gauzetan asko gustatuko jatela lan egitea. Hor, zure burua futbolari lotuta ikusten duzu etorkizun batean. Hoi momentuan bai, Oso ondo, beste galderatxo bat, gordoko pendiente. Eta bigarren galderia, azken urte honetan euki izan dozu eta egon za entrenatzen eskatilekin. Gustako jaten jakitzia, zela uste dozun egongo dala emakumezkoen futbolan egoeria 10 urte barru. Eta zela gustako jatzun be bai. Hori, patxo handi bat. Bueno, emakumezkoen futbolaz, baina uste ikusi osula, ezta? Zelan azten fandan? Kriston goraka da dabil ematen, ez? Eta ni oso, beti zoan naiz alde dagoen pertsona bat, han bai errarian nesekin lan egiten dugu, oin dela ni sartu nintzenean, ezaban 3. taldia, eta oin ja 3. taldiakin ja, behintzat, bueno, nik uste dute proiektu hon baten urrengo pausua zala eta eman dugula. Txapelketa desente egon naiz neskekin entrenatzen moduan eta oso gustora. Ez da, nik egisa igual ritmo aldetik bai dagoela beste puntu bat, baina futbolistikamente asko ematen daben puntua da. Eta hemendik 10 urtera ez dut uste mutilen maila berdinean egongo dela diru aldetik, baina oin ikusi da, ez? Telebistan geroz da partio gehiago dara gotatzen da jendiak eskatzen dago. Eta okerrez banabil, Bergara, adibidez, on bat izeleike, Bergara bera, Kirol Elkartean bertan zelako goraka da egondan urte gutxitan, emakumezko futbolai dago kitxenez, hori ezagutu duzu realitate hori, ezta? Bai, ni egitza Bergara beti mutie genuen naizela, baina hori, Arrebalen gotaldean egonda eta partido batzuk ikusi ditut, eta geroz da neska gaia dabiz, eta bai futbol eskolatik. Oin 2013ko neskatia dabiz futbolian jolasteko goguakin. Eta hori nik uste lehen oso zaila zela. Oso ondo, goazen jarraitu daigun. Futbol munduan zein izan duzu erreferente moduan pertsona bat? Pertsona bat, erreferente moduan, dana etxetik hasi da, baina bueno, etxeko erreferentziak nik uste dut nahiko erreza diela. Eta jokalari moduan esango neban Xabi Prieto izan dela. Bai, txikitatik erraleko izan naiz, beti izan da kapitaina. Diego Ribasen anekdota bada, baina galtzena erraleko igoerako egunen izan zen, nik berai bufanda bota eta bera niri praka bota zoztan, anekdota sarrian. Baina zela goraketan duzu igoera hura, ze egun, ze klimaks sortu zen egun hartan? Eta hori gaztea ginela, baina, bai, ez, bigarren maila jaitsi zen urtean eginean sozio kuadriako 5 pertsona, eta bi urte bigarren mailan egon ostian, egun hori alduzuen, ez? Partidua goizetik joan ginen Donostira, kriston ambientian, eta gero partidua irabazi, urrezko buelta hori esaten dena hasi zian ematen, ni bere kamiseteak inagoan, lehenengo 100 urte itzen zen Realak ez, eta urte horretan kamisetea erostia bai ogaizkoa zen, orduan bere izena jarri neban. Eta hori, pista zeren ez, eta betiko anoetako foso satar hori. Horra gerturatu, buelta zen bitartean deitu, bufandia bota eta berak kamisetea esan kendu, baina hori. Maietan geratu zara, bai seguru. Xabi Prieto orduan, zer ikusitu zu Xabi Prieto hori bereziki? Ni oin bizitu nagona, Zubietan, horko baloriak, beti talde batekua, ez dau talde aldatu bigarren mailara jaitsita kanpotik eukidaben diru dana eskainita gero, eta guzaiatzen gana egiten bertako miekin, eta nik uste dut oin
astero lehenengo mailako talde batian 6-7-8 etxeko ikustia, hori, arro sentitzeko zortzera dela. Eta ipatu duzun hori ez dela gaur egungo futbolaren ereduan, ez dela bape ohikoa izeten, kolore batzuei lotuta, bizitza oso bat egon itxian, ez da? Hori da, nik uste dute hori da, gero nik naiz lehenengoa. Ez da dena hori egin, ez? Baina izan, bueno, beste gauza bat eta gaitzik izan zen. Oso ondo. Bueno, ze aholko mango zotzasun ontzen hasien umiei? Nik beti esatu berreina, disfrutatzeko, ez? Eta bai, ontzazten den umiei eta nik uste dut, bai, zuen aineko jendea bai disfrutatzeko eta ez dela erentzat helburu bat izan behar lehenengo mailako jokalari izatea, zetik hor da zenbak izak, ez? Zenbat jokalari galtzen dian lehenengo mailara, oso, azten dian umiak eta heltzen dienak oso gutxi dira. Osa, kirolaren balixu ez gozatu eixila, disfruta eta gero etorriko dana, ez da? Bai, eta ematea garrantzia, benetan, egizia futbolian gauza eta balori asko ikasten dela, baina ikastia, lagunekin ondo gotia, lagunekin jolastia, nire ustez hor dago garrantzia, eta hor dago benetako postasuna. Oso ondo. Ikasliek, zure lagunen ganabe, heldu die? Kontatzea beste bi anekdota. Alde batetik, Gipuzkoako selekzioan berran jolazte zuenean, Manola Basili izan zen zure entrenadoria eta ze hori itzapendako zuen beriak. Eta gero bestatetik, kontaun mesedez, Anoetako, Reala igo zanean, zelan lortu zinuan Diego Ribasen prakak. Buruan jartzeko aukeria eukitza gainera, klaro. Hori ja, kontau dozu Diego Ribasena, baina buruan jartzean hori ez tozko kontau, Hori ez nez akoratzen. Ez akoratzen. Gara, autobusian izan zen buelta, nolako zeu, seguro negoratzen direla, Baina, egun hori... Horre bizako neek izan, lehenko 5-6 horrek bi horre dira. Eta iman horrena kasualidadia, ez? Egitza, Gipuzkoako juveneetan, Gipuzkoako taldetxo baten zebela Aste Santuko txapelketa jolasteko, eta bera zara entrenatzaile. Oso gertukua, eta oso motz behatu jaten denboria. Egitza da, aste bete egon ginelan, eta nik, ez dakit, beti kontakoeten zer dela, ez? Eta gaur egun Imanol ikusi eta orduan zure entrenatzaile esanekua ikustutezu horre antzekotasunak, tipuak iguala izaten jarraiketan dago? Karaktera aldetik bai. Egiza anekdota moduan sartu ginean aldakela lehenko gauzia esan euskuna, hemen ez da bena nahi egotia juteko ja, eta hori izango zela emango zuzkun bronka bakarra edo txirizo bakarra ez, disfrutatzea etortzeko, egunero esala zubietan egoten, eta denbora pasauta gero ikustia zure entrenatzaile izan zela, denbora gutxiz, baina izan zela. Pozgarrixa, ez da. Beste galdera bat, gabazen. Apa Josu, ja badia urte batzuk futbol munduakin lotura bat aukitzen hasi zinela, lehenengo futbolari bezala izan zen eta hori entrenatzaile begirale bezala zabiz. Ze da gaur egun zure lanetik eixen gustatzen jatzuna eta nun ikusten dozu zure burua 5 urte barru. Bueno, hori, ikuskatzaile moduan zer da geixen gustatzen jatzuna eta 5 urte barru, nune bako da Josu dira. Geixen gustatzen jatena urtero jokalari bai neska bai mutil berrizak ezagutzia, ez? Eta ikusten garenakoin zer pauso da beste ematen eren klubetan, zaitzik egitza da Gipuzkoan ondo iten dela lan, ez dela bakarrik Realan atzetik klub askoare, ez? Eta aldaketa horrek guztia, ez? Nola onditzen dian, nola urteetatik futbol 8 futbol 11 nola pasatzen dian, eta gero egitza da Realian zurekin txapelketan egotien dian umiak nola zubietan bizitzera juten dian, ez? Eta hor barruan nola oiazten aurrera. Eta 5 urte barru, auskalo, espero futbol munduan jarraitzia, hor ikusten izelako, baina 5 urte dira. Oinala 5 urte hasi nintzen, 5 urte hasi nintzen Realian eta denbora oso askar pasatzen da. Eta zenbat aldatzen dien gauza, askar doian bizitza, ezta? Beste ikaslei esker, beste ezagun batzun gana beldu gara, aber zer dioten. Josu, pare bat galdera akau zuretzat? Lehenengoa, jugadore moduan,
jokalari modua baino hobia izango zara zer. A ber, pentsatzen dugu ze jokalari gustatzen jatzu zuri. Zu eselakuak, irten, regate, kaino bilau, eta gero jase gehiago, o langileak. Horre, apuratu ukitu, humore ukitu batekin, ez? Zertan zara hobea, jokalari edo ikuskatzaile moduan? Ba, nik egisa lasuk arrazoi pixka badukara. Oso diferentia naiz, bai jokalari moduan da bai entrenatzea ikuskatze oso ezberdina naiz, ez? Entrenatzea moduan pixka gehiago gustatzen gata apretatzea, hone bizak badakize, ez? Futbola utzi ostian egon nintzen urte erekin entrenatzen, barkeri laguntzen ez urte eta pixkat gogorra naiz jokalari moduan. Jaten guztako nire moduko jokalari izako kitzia ez. Hori seguro. Eta jokalari moduan, ze moduzkoa, bat zatoz esaten da bien horrekin? De kainito eta zinen eta gero lan larregi inez edo... Beti agizte berdinakin, baina egisa, defenditzia oso gutxi gustatzen jatera, gustatzen jatera ez, baina bain itzela pixkat olakua ez, bandan pegau eta... Olako gauzatxo topatzea, zer gertatzen. Aurrera begira, atzera begira baino. Beti. Eta gainera bera baki ondo, neratzean jolasten zabela. Oso ondo, guazen. Komentu duzun bezala neskak ikuskatzen dituzula eta ez ikuskatzen dituzu gehiago mutilak ero neskak? Egisa mutilak ikusten dugula gehiago, ez? Baina baitza mutien partido gehiago darelako, ez? Gipuzkoan. Esango notzune, geroz da gehiago ikusten dugula, geroz da neska gehiago ezagutzen dugula, geroz da neska gehiago pasatzen dela zubietatik, ez? Eta egisa da, lehenago azten gara mutietan, lehenengo taldia erralekua gazte hauekin indagolako, ez? Infantil mailan azten galako eta neskekin pixkat. Egisa da, infantil mailan txapelketetara juten gara, baina lehenengo taldia kadetez osatuta dagoela. Baina partioak neskenak ikusten dira. Ez guk ikusten, nik ikuskatzen moduan talde oso badago gehiago neskenen enfokatzen dela. Zema partio ikustuzu gazteukara eta gutxo gara bera? Lanagatik hiru lau bihaltzen dozku. Egisa da batutan gazteukara honetan moduan ez, bi, baina esango zuen larun batean bi eta igandean bi, baiet. Hori bihaltzen dozkulako, gero deixente gehiago. Gero futbolaz gain ze kirol itzen duzu? Egisa esan neko oin korrika zina izitzen, egisa futbola utzinan edik, geroz da kirol gutxo hau itzen dutela, baina bai normala da, ez? Lehen rutina baten barruan genden, bai jokalari moduan eta bai entrenatzen moduan, zatek azenean juten ginean itzen ginean bai, baina ez, esango nuen korrika eta batzutan lagunekin itzen dian plan ezberdinak ez, bai fronteriza, bai padela, baina oin korrika esango nuen. Komento dugu lehen jozu ezta, emakumezkoen futbola gorakada etengabien doiela, baina uste duzu futbolien parekidetasunerako zantzurik badauela, helduko garela egunen baten futbolak mugitzen dauen diru kopuru hori emakumezkoen futbolean ikustera, zer iritzea duzu? Nik hor ikusten dut ezberdintasuna ondizena, ez? Parekotasun horretara heltzeko hor ikusten dut esangonean arazua. Egisa da mutilen futbolak diru gehiago ematen dela, baina hori azkenean gu nahi duguna, gu itzen garena da. Guk mutien futbola bakarrik ikusten dugu, nesken futbola ez da bengo gora. Baina nik uste dut asko aldatzen da biela. Asko, eta baina ikusten da zubieta etxera gotaz, Realeko zubieta beteta goten dela, derbixanoetan jolasten zanean zenbat pertsona jundian, Barsak asteburu honetan ligako titula irabazi dago eta beteta zauan zelaixa, Camp Nouen jolastu dauko dabe Championsa, ez dakit, pauso handixak ematen dabiz, ez? Eta nik uste dut jendiak ohartzen dabilela ze dabien gertatzen nesken futbolian, eta goraka hori gora jungala seguro. Hauxe, nire galdera bat nire futboli jokalari isabe izen itzelako, eta goguen dauketelako, agorrozi niko belar naturalian zer zan, jokatzea zer zan, aurten ja, udan hasiko di obrak, belar naturala iraganeko gauza bat izango da, eta etorkizunan belar artifiziala. Zuri pena emuten dutzu belar natura hori galtziak?
Agorro zinen pena hondiza. Bai, ez da. Bai. Gauza asko bizi izan dut hor, ez? Bai, jokalari joan urtean entrenatzaile, baina, bueno, Bergarakin be horri gogo ginean, lokatz hori seguro zelai berdinean berriz amargatu ez dela egongo, baina nik uste dut bai neskan futbolan igoerakin eta umiak eroz da futbol gehiago jolatzen nahi dela, Bergarak 15-16 talde dauzka eta ipintza batekin, ez? Aratze konta bat datu, ez? Lehen esan dugunak kaeten da jolasten dago eta zelako denbora gutxikin ibiltzen gan zelai aldatzeko, ez? Eta agorrozin, azkenean lau zelai txiki aukitza, ez? Honek entrenatzen daren moduan, nik uste dut Bergara klubandako, umilendako goraka handi bat izango dela. Bai, ez da, Arato, zuretako galderia. Beharra dau, ez da? Beharra dau, ipintza liberatzeko? Bai, nik uste baiet. Azkenean ekipo asko eta terreno gutxi. Terreno gutxi. Osa, behar gorri batetik, orduen ez gara romantikoak izako bere futbolarekin, eta guazen praktikoak izatera, eta ikusi egun urrengo denbora aldixean ja Bergarak irudikartako beto funtzionago halko da bela. Eta beste galderatxoa, Belar Bergaran ibili zinen jokatzen, baina baitxa Mondoran be bai, hor ze moduzko esperientzia izan, zure betiko taldea ustearena? Gitza momentu, bueno, kanpoan hauan ikasten, egitza Bergara kategoria gora usagoela eta oso gaztean nintzen ondio, jendeak gaztero entrenatzen zegoen, nire entrenamentu bat eta bakarrik etortzen nintzen hori da. Eta gabonetan Josu Zubia dituzostan, arrasateko entrenatzaile izango zela eta nahi neoan preferenten jolastera etorri. Eta egitza duda oso gutxukin neoala, ez? Batzu txikitatik ezagutzen nean eren kontra jolastuta eta adaptezio oso erreza izan zen. Gabonetan etorri nintzen, egitza urte horretan Bergara jaitzin zela, ez? Eta urrengo urtia eren kontra jolastia pixkate espreziala eta aldatetik bai lagunen kontra jolastia politxa eta gogorra eta egitza urte horretan igoera lortu ginuela eta hemen bizitakoa gauza momentu oso onak izan diela. Ondo hartu zintxugun orduan? Ondo hartu zozen, ondo hartzen dozte ondio, bai. Hori da honena. Bale, oso ondo Josu, hortxe txiko dugu, ja denbora agortu jakulako, Helene Arat, eskerrik asko, indako lanagakin, sorpresengatik, superatu. Ikuskatzaile moduan, ez dakit zelako nota ikusten dozun, nota onda emuten dozun, kasetari moduan be bai? Gize zein hartu be bai, segaten zen seguro, Zein gana joe badakitzi, ezta? Bueno, eskerrik asko, baizeo eta bai lantalde osoari, sekulako lan egin dozuelako, Josu, zuri bereziki eskerrak. Eta hurrengo astean, beste gonbidatu bat izango dugu hemen Galde Gazte saioan, ordura arte.